Mater egin dezagun otoituz. Jainko jauna, zure fededuren bihotzak gogo bateko egiten dituzu. Egizu zure herriak maite bezala zuk agindua, eta itxaron zuk hitzemana. Mundu aldakor horretan dauden bitartean, haien bihotzek sendo iraun dezaten, egiazko zoriona dagoen lekuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik, egun haietan, gentilak eta judutarrak, beren agintariek babesturik, altxa egin ziren Ikonion, Paulo eta Bernabe iraindu eta harrikatzeko. Hori ikusita, Likaoniara ihes egin zuten, Listra eta Derbeko hirietara eta inguruko bazterretara, eta han zabaldu zuten berri ona. Bazen Listran gizon elbarri bat, jaiotzatik errena, behin ere oinez ibili gabea, eta beti eserita egoten zena. Pauloren hitzaldia entzuten zegoen, Paulo begira jarri zitzaion, eta sendatzeko behar den sinismena bazeukela ikusirik, honela esan zion. Zuti zaitez zure oinen gainean, eta jauzi dinez zutitu eta ibiltzen hasi zen. Paulok egindakoa ikusi zutenean, jendetza oihuka hasi zen, Likaoniako hizkuntzan, giza idurian jainkoak jaitsi zaizkigu gure artera, eta Bernaberi Zeus esaten zioten, eta Paulori Hermes. Paulo baizen hitz egiten zuena. Herri sarrerako Zeusek jauretxeko apaizek ate ondora zezenak eta koroiak ekarririk opariak eskegi nahi zizkieten herriarekin batean. Baina Bernabe eta Paulo apostoluek hori ikusita beren soinekoak urratu zituzten eta jendearen artera sartu ziren oihuka. Gizakiok zer ari zerate? Gu ere zuek bezalako gizaki hilkorra gera, eta berri ona dakarkizuegu, gezurrezko jainkoak utzita, jainko biziarengana itzul zaitezten. Zerua, lurra, itsasoa eta haietan dauden guztiak egin dituenarengana. Lehenengo gizaldietan herri guztiei bere bideetatik ibiltzen utzi zien jainko honak, baina beti eman zuen bere burua ezagutzera. Zerutik euria eta giro onak bidaliz, janariak eta poza ugari zuei emanez. Hitz hauekin nekez bada ere, kendu zioten jendeari burutik,
haiei opariak eskaintzeko zeukaten asmoa. Jaunak esanak. Piztu da Kristo, Aldi hartan, Jesus horrela mintzatu zitzaien bere ikasleei. Nire aginduak hartu eta betetzen dituena, hori da ni maite nauena. Eta ni maite nauena maiteko du nire aitak. Eta nik ere maiteko dut eta agertuko natzaio. Orduan galdetu zion Judasek, ez ordea Iskariotek, besteak. Zer delata, guri bai agertu eta munduari ez. Jesusek esan zion, ni maite nauenak beteko du nire hitza, eta nire aitak maiteko du, eta haren gana etorriko gera, eta beragan egingo dugu bizileku. Ni maite ez nauenak ez ditu betetzen nire hitzak, eta entzuten duzu eritza ez da nirea, ni bidali ninduen aitaren baizik. Oraindik zuen artean dagoelarik esaten dizuet hau, baina aitak nire izenean bialiko dizuen laguntzaileak, Espiritu Santuak, harek erakutsiko dizuen dena, eta oroitaraziko nik esan dizuedan guztia. Jaunak esanak. Erreparatzen badiogu pixkat, mundu guztian zehar, historian zehar, egondu diren erlijioei, kulturei, pentsamoldeei, ohartuko gera, askotan, gizakiak jainkoak bilatu dituela mundu hontako errealidadeen artean. Egia da, kultura eta erlijio guztietan, edo munduko herri gehienetan behintzat, nolabaiteko erlijio izan dutela. Hau da, nolabaiteko jainkoaren irudia. Herri zaharretan, batzutan, abereren bat, animaliren bat aukeratzen zuten, zezena, kokodriloa, behia, rinozerontea izango zen, holako indarra eta halako, esan genezake, sasoia adierazten zutelako, ikusten zuten gizakiak baino gehiago bere indarra zela eta esate baterako. Beste batzutan bilatzen zituzten astroak, ilargia, eguzkia ohartzen ziren beharrezkoak zirela, eta eguzkirik gabe, ilargirik gabe, batez ere garai batean, argindarrik ez zegoen garaietan, eta gizakia galdua bezala sentitzen zen. Horregatik, zenbait kulturatan, zenbait herritan, izarrak edo ilargia edo eguzkia hartu izan dute jainko bezala. Baina denak ohartzen ziren gizakia mugatua dela. Ez dagoela denak gure esku. Eta nolabait ere bilatzen zuten gu baino gehiago, gu baino indartsuago zen errealidade bat. Eta jainko bezala jarri. Zenbait kulturatan ere, pertsona humanoak konsideratu izan du dira jainko bezala. Esate baterako, Erromatar inperioan,
edo Japongo imperioan ere enperadorea jainko bezala konsideratzen zen. Bere boterea, bere handitasuna, eta modu hortan alde batetik aitortuz, baino baita ere bere eskuetan egongo bagina bezala. Baino jainko guzti horiek edo gizakiak bilatutako jainko guzti horiek denak desagertu dira. Enperadorerik importanteenak ere, berdin Julio Cesar, edo Neron, edo Caligula, denak desagertu ziren. Edo Japongoak, edo beste dozein tokitakoak. Eta jainko bezala hartutako zezen horiek, edo kokodrilo horiek, eta horiek ere denak ohartzen ziren, baita ere izakiak zirela, gu bezala. Zenbait kulturatan egin izan dituzte idoloak edo olako gauzek, itunzarrean hoize zen pekaturik handiena. Idolo bat egitea jainkoaren partez. Israelgo herriak eukizuelako halako revelazio berezia. Jainkoa bat bakarra dela. Jainkoa betierekoa dela. Jainkoa guztiena dela. Eta jainkoak gauza guztiak egin dituela. Hau da, jainko bakarra dago dena egin duena. Mundua, gizakiak, izarrak, eguzkia, ilargia, itsasoak, kokodriloak, rinozeronteak, denak jainkoak eginak dira. Ez dira kasualidadez eta zentzurik gabe sortutako errealidadeak. Jainko bakarrak eta jainko ahal guztidunak eginak dira. Eta hoxe izan duzen Israel herriak izan duzuen altxorrik handiena. Beste inguruko herriak halako jainko hilkorrak edo izaki ziren jainkoak aukeratuta, Israel herriak bestelako jainkoa zuen, jainko bakarra, guztion jainko bakarra. Jesu Kristok eta bera jainko semea izaki erakusten digu are gehiago. Jainkoiko hori ez dela konformatzen guk bera adoratzearekin, gure adiskide izan nahi duela baizik. Eta jainkoikoa oso gertukoa bezala ikusi beharra daukagula. Hoixe da Jesusek garbi utzi nahi diguna. Eta beste errealidade guzti horiek onak direla, ilargia ona da, eguzkia ona da, edo kokodriloak, edo rinozeronteak onak dira, zezenak, horiek denak, baino jainkoak eginak dira. Hoixe da guk garbi eduki behar duguna. Are gehiago, Jesusek ulertzera eman nahi digu jainko bakar hori dela lehenengo tokian jarri behar duguna. Eta gure garaietan, ez da hainen ohizko hori, gure herrietan, gure zonaldean ez dugu arkituko inor pensatzen dut uste duenik jainkoa dela ilargia edo kokodriloak direla. Baino bai, gaur egun bestelako tentazioak eduki daitezkela. Zientzia edo dirua edo boterea, akaso ez, erlijio modura, baino jainkoa balira bezala edo importanteena balira bezala. Eta hain zuzen ere, gure San Miguelek honekin, zansak genezake, bere bisitarekin urtero gogorazi nahi dugu. Jainkoikoa dela gauza guztiak egin dituena. Eta beste gauza guzti horiek, zientzia, edota ekonomia, edota munduetako realidadeak onak direla, baino jainkoikoa guzti horien gainetikan dagoela. Hoixe da urtero gure San Miguelek gogorazten diguna. Nor jainkoikoa bezala, inorrez jainkoikoa bezala. Garai bateko jendearentzako izango zen uste zutelako kokodriloak edo ilargia ez direla jainkoa. Guretzako, guri gogorazten digu, mundu hontako gure errealidade horiek, izan daiteke teknologia, zientzia, ekonomia, nahi ditugunak, politika, oidenak mundu hontako errealidadeak direla eta jainkoa guzti horien gainetikan dagoela. Hoixe gogorazten digu San Miguelek. Lehenengo tokian saiatu beharra daukagula beti jainkoikoa edukitzen. Jakinda, eta honekin bukatuko dut, jainkoiko horrek
esan dedan bezala, egin gaituela eta maite gaituela. Eta nahi du guk hori garbi eduki dezagula. Jainkoak maite gaitu eta eskatzen digu batez ere, bera maita dezagula, eta lagun urkoa ere, gure artean ere, elkar maita dezagula. Zure errukiak garbi gaitzala, zure maitasunaren sakramentuak hobeto ospa ditzagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handia goz, Kristo gure pazkoa, hitz eta eskenia izan den handi honetan. Berau, bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoitz egiten zure ondoan. Berau da opari bildotxa, gehiago hilko ez dena baizik betirako bizi dena. Horregatik, pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingelu guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Sartu egizkiztua da, hogetarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saltu zutenean eta bere gogoz, gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuen zatu dena. Afalua berdinkalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik,
hau nire odolaren karizera eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nene hori garri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak alderik gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora Francisco gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok, betiko bizitza eritxe dezagun jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose ere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean goreza izagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzti horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, itur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerena, santu izan berik zure izena, etor berik zure erreinua, egin berik zure naia zeruan bezala durean ere, emaitu gaur egurotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen digun ezkero, eta ez guten talde eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emain duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zain daudera. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman atasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren itxarazko pentzen dezutu dugu pegatua, Hona hemen, jangoikoak bintotxauna munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila daituak. Jaunak bihuz zion zure etxeak sartzeko, baina izan zazpitratota senatuko naiz.
Egin dezagun otoiuz. Jainko ahal guztiedunak, betiko bizirako sortu gaituzu, Kristoren biztueran. Ugari itzazu guregan bazko sakramentuen fruituak, eta isuri gure bihotzetara, janari salbagarri honen indarra Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.
아멘. Say it with